Ni Bizkaiko kanpin batera joan naiz eta oso ongi pasatu dut. Zer egin duzu zuk, Ane? Italiara joan naiz eta pizza asko jan dut. Eta zuk, Maitane, zer egin dizu aste santu honetan? Galizian egon naiz eta olagarroa sukaldatzen ikasi dut. Leo, isilik zaude, konta iguzu zer egin duzun. Leo. A ver, quedamos nosotros ya. Gauza batzuk, Ja. Ni Benidorreko Bali hotelean egon naiz, oporretan, eta oso ondo pasatu dut. Gainera, munduko bigarren hotelik garaiena da, 210 metrokoa. Dakizuen munduko handiena garabel batek erosi duela, eta munduko hotelik altuena 320 metrokoa dela. Hotel hori Burj deitzen da. Suedian ere izotzezko hotel bat egin dute, eta dena izotzez eginda dago. Nire semilla gora ibiltzen da. Hau da, altuena, udara.